Maiatzaren 28an, botokutxak, bozka, independentista, sozialista, feminista, ekologista, euskaltzale eta antifasistez bete beharra dago. El 28 de mayo hay que votar a Euskal Herria Bildu para hacer frente a los enormes retos que tenemos como pueblo. Hay que votar EH Bildu para avanzar en la recuperación de derechos sociales y económicos, para avanzar en la recuperación de soberanía, para avanzar en la construcción de la paz y de la convivencia. Pero también hay que votar EH Bildu para mandar un mensaje muy claro al bloque reaccionario de Madrid, a esos que vuelven a amenazar con ilegalizaciones y con volver a poner a este país mirando al pasado. ¡Iros al carajo, fascistas de mierda, que aquí hay un pueblo digno! Guk ez daukagu komunikabide handien babesik. Ez daukagu. Guk ez daukagu bankuen mesederik. Ez daukagu. Baina guk badaukagu hori, baina askoz ere garrantzitsuagoa den zerbait. Haiek behin ere izango ez dutena. Zuek. Zuek. Zuek bezalako jendea. Miren bezalako pertsonak. Nire atzean diren gizon emakumeak bezalakoak. Saltzen ez diren eta erosterik ez dagoen personak. Beren bizitza guztian txinaurri lana egin, egiten ari diren eta egingo duten pertsonak. Beren onena, herri honen alde emateko pres direnak. Eta ez dago dirurik, ez dago dirurik hori ordainduko duenik. Ez eta indarrik horri gailenduko zaionik. Beraz, hemendik eta maiatzaren 28a bitartean, kalera, mobilizatzera, aktibatzera, herrikide guztiak konbentzitzera, maiatzaren 28an, Euskal Herria Bildu bozkatu beharra dagoela. Eta maiatzaren 28an, irabaztera, gora Euskal Herria askatuta, gora Euskal Herria Bildu, gora herriak!